Bizkaiko kostaldean kokatzen gara, arrantza ohiturak biztanleen bizitzan daudenak, Lekeitio deituriko herri xarmant eta ospetsuan. Herrixka honek 7.123 biztanle ditu, eta hainbat tradizio bitxi zein aberasgarri ditu, hala nola San Pedroak. Hauek ekainaren bukaera eta uztailaren hasieran pizten dute Lekeitio. Kaixo denoi, gaurkoan Lekeition gaude, eta San Pedro jaiari buruz hitz egitera gatoz. Jai egun horretan, goizetik hasita hainbat ekintza ezberdin egiten dira. Konkretuki 7etan Lekeitioko emakumeak kaleetan zehar hainbat bertso abesten igarotzen dira. Adibidez, meza santua entzutera joateko, ondorengo bertsoa abesten dute. Gora Jangoikoaren izenean, mesia entzuteko, besteak beste. Aldiz, lehen nabarmenagoa zen itsasora joateko deiak egitera. Izan ere, Lekeition marinen ugari zeuden. Hala nola, tradizio bereizionetaz gehiago jakiteko, bi emakume, belaunaldi ezberdinetakoak, ama eta alaba, prest ditugu gurekin beraien esperientzia partekatzeko. Listo. Piskatxua kontako historia eta gu hemen hasten gara deitzeko etxen, da aurretik gizon bat eruten dugu, palo handi bateaz, da horre paluak alditzu zerun kataiak, ero ez, kataiak eruten da egunean da, eurizaparraria dalako, itxaso santarra dalako, eta ezin ja itxasora orduan. Orduan badaki marineruak ez da bela urten bihar itxasora. Ze gure helburua da, deitzutia vapor bakotxeko marineruari ordu dala itxasora juteko. Angel! Gora Jangoikoaren izenean mesetara joateko! Lazaro! Gora Jangoikoaren izenean mesia entzuteko! Zuentzako zer da deitzeko etxe? Gutzako deitzeko etxea da lehenengo eta behin honore bat. Ze hasi ginen desagertuen gozala, ezaguzkuen da gu kuadria modura pentsaren dugu, bakiko eginko pizkatxo bat. Eta hasi ginen horretxa etxik. Da nire sasoko gazte asko ez dira konturaten zerre ondan galtzen, ona arte, da asko ondio kegaitzen dira haitzen dugulako, baina tradizio bat izan da tradizio hori jarraitzea oso ondo izan oso. Da orduz etxen dabe, seme alabak jarritzen dabe tradizioa, zesan dira? Kasu honetan, hasi ginean Andra Nagosi bateaz, Arantzaz eta Karmeleaz, eta on Arantzen alabia be gehuaz etorten da. Inoiz etorri da Arantzen bilobia, baina hori ez da etorten gehiorik, baina bai, gitxika, ni hasi nintzen unbe modura ekarten, eta on ja bere honepe deitzu etxen dau, eta bai, beste inorre apuntako bazan, hobetu ez? Eta ez lan da, olako ospakizun baten eta herrixen etorri dizeuentzako zelako. Eroso entzun dugu, baina oso politxa izaten da. Ze guk deitzen dut hau, bizirik dagozen marinero batzuri, da lehiuan eguitzen dugu zitxoten, batzuk nehar malgu petxen da, bez emoziona etxen diraz, kontutan hartu birgauna da, nagozi jatira zela, ja. Ja beste guztiak ez da hoz, deitzen dut hau, baina ja ez da hoz. Orduan emozionanti da. Ze batzuk deitzen dut hau, aiari, negari, lehenguzuari, eta gutzako oso sentimentala izaten da. Oso sentimentala. Da noixe pinean kanturreoak egotaten dugu, hortik eta bai. Dei egiteko egin ondoren, San Pedroen irudia Santa Maria Elizatik Portunera joaten da, eta bertan arrantzalen kofradiako kideek San Pedroen irudia uretara kulunkatzen dute. Arrantzaren artean hain ertuta dagoen tradizioen helburua patroiaren bedeinkapena eskatzea da, arrantza denboraldi on baterako. Ondoren Kaxarranka dator, Euskal Herriko dantzarik tradizionetariko eta berezinetariko bat da. Kaxarranka egiten duen dantzaria, praka batekin doa eta zapi gorri batekin giltzez bordatua. Kaxarranka egiten duen dantzaria, kaxa baten gainean doa, eta kaxa hori 8 arantzalek eroaten dute.
eskuatean sistera mandarama eta bestean San Pedroren giltzarekin bratutako zapitxo bat. Dantza hainbat lekutan egiten da, herriko lekuetan. Lehenengo San Pedroren portaren azpian, ondoren kofradiako presidentaren aurrean eta azkenik udaletxe parean. Orain, Ane Maruriekin elkartuko gara, kaxarrankaren gainean lehen emakumea dantzatzen. Honek bere esperientzia aberasgarria partekatuko du gurekin. Guretzako zer da kaxarranki? Bueno, Lekitxoko tradiziozko dantza bata, San Pedro egunean eitzen dara. Eta, bueno, dantza politxo bat, arriesgaua, eta jentiari asko gustatzen jakona. Horretaz aparte, bueno, beste dantza batzuk eitzen dira egun horretan, bai importantziz emoten jakenak, adibidez emakume aurrezkoa, nik dala urtero itxaten. Zer sentitu zenuen kaxarranka dantza egiten lehenengo emakume izaten? Arrotasuna, zango, lan batez be. Bai berta momentuan urduritxasuna, ilusioia, baina batez be arrotasuna. Legitxoko, ez nia itxik bakarrik, Legitxoko handarak eta zelan eitxe bentxalo, zelan oiukatze ben, eta hori herri mailan ikustia edo, eta bai inguruko herrizetakoak, eta emakumien papel hori hartuta, arrotasun handiz esan. Zer mezu bidali nahi diozu beste emakumei kaxarranka egitera ausartzeko? Animateko, politxa dela, disfrutateko momentua dela, eta jentiak ikustia daukola emakumea izatea ez dela dantza hori ez eitzeko aukera bat eukitxia, ez? Eta importantia pertsonia dela, eta dano garila kapasak hori. Zutzat zer da San Pedro? San Pedro da herriko San Antolin izanarren gure patroia. San Pedro da itsasoko marinero lekitxar egunek garrantzitsuen. Eta gero izaten dalez ekainean, ero ez, uztailean, pasaten dana da udiazten doia, da dana da, eta horrek lekitxarrari emoten dutxo unki garrilitasuna. Eta, ospatzen dugu oso ondo San Pedro. Donianetan, San Pedroetan, anoia zezenetara, antxe bain eskatxa, polita galanta. Lekeitioko kalian, San Pedro arratzaldian, da San Pedro, gizonak ardaua erateko, Santiago, gizona paino andra gehiago.